Herriola. Herrioaren magaleko faktoria. Uraren gazigozoak, gora berek eta zubiek josten duten komunitatea. Bizitza herrio ertzean gertatzen zela irakatsi ziguten ikastolan. Hitzaren emariz eta tantaka. Bizitza bera ikastolan gertatzen den bezala. Elkarrengana eta elkarrekiko. Zubigintzan zipristenduz. Uraren joanak oroitzapenak dakartza berarekin. Herrioaren hizkuntzan lehenak jardun ziren haien aitortza. Herrioa, mundua den itsasoa, itsaso eta tsunami erraldoian euskara bera delako. Herrioaren inguruko langintzak komunitatean nabigatzen du. Ur geruzafin, auskor eta malguan. Garaian garaiko denboretara moldatuz. Jola tradizional eta abanguardisten antzera. Egurrez egindakoak, antzinakoak eta eguneratuak. Gutik zura eta gugandik zuregana. Etengabeko mugimenduan dauden errekarriak bailiran. Euskararen antzera, material biziz egina. Eskuz esku eta hoztago pasatzen den lehengaiz ornitua. Eta guzti honen testigu, Herrioa, garenaren isla. Eta Herriolarekin izan nahi genukeen haren naturazko ispilu, gure ispilu naturala. Egunon, eta ongi etorri Lekuona fabrikara. Eskerrik asko hedabideei gure deia erantzuteagatik, eta eskerrik asko agerraldi honetan gurekin batera zaudeten eragileei eta udal ordezkariei. Azaroaren 4an aurkeztu genuen hemen bertan 2023ko kilometroak jaiaren leloa eta logoa. Gaur, urriaren lehenengora arteko ekimenen mugarri nagusiak aurkeztu nahi dizkizuegu. Bakoitzaren inguruko 2 hiru zertzelada izan ditzazuen. Mugarri nagusiak esan dugu, gaur aurkeztuko duguna ezbaita egitarau itxi bat, aitzitik egitarau irekia eta bizia da. Eragileekin elkarlanean osatzen joango garena, bereziki herriko eragileekin. Ekimen horiek kilometroak urterako Orereta ikastolak hautatu dituen 3 zutoinen inguruan egituratzen dira. Eskertza, euskal kultura eta komunitatea. Orereta ikastola 1963an sortu zen, 60 urte bete ditu aurten beraz. 60 urte hauetan bidelagun izan ditugunei eta etorriko direnei eskerrak emateko erabili nahi ditugu ekimenetako batzuk. Euskara eta euskal kultura gure ekimenen erdi-erdian jarri nahi dugu. Euskarak, euskal kulturak, euskal herriak ematen baitiote zentzua egiten dugunari. Eta azkenik, 3. zutoina komunitatea da. Leloan bertan esaten genuen bezala. Herriola, herrioaren magaleko faktoria. Uraren gazigozoak, gora berek eta zubiek josten duten komunitatea. Komunitatea, bai ikastolaren beraren komunitatea, familiak, langileak, ikasleoiak, eta bai ikastolaren kokaleku den herria bera, ikastolak herrigintza ere esan nahi duelako. 3 zutoin horiekin bat, urteak ematen dituen etekinak herriko eragileekin elkarlanean, herrian euskara eta euskal kultura sustatzeko proiektu bat abian jartzeko, Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako hainbat ikastolekin abian dugun zubiak eraikiz egitasmoa sendotzeko, eta Orereta ikastolako ikur den Añabitarte baserria eta inguruak biziberritzeko erabiliko dira. Az gaitezen bada, mugarri horiek azaltzen. Hil honetan bertan, egunkaria itxi zenetik 20 urte beteko dira. 2003ko otsailaren 20an,
itxi zuen Guardia Zibilak epaile baten aginduz Euskaldunon egunkaria. Urteko lehen mugarrian gogora ekarriko dugu gertaera hura eta euskal gizarteak eman zuen erantzuna. Ekitaldi hoien bidez, eskerrak eman nahi dizkiegu egunkariari eta berriari, eta haien bidez herri ekimena txalotu. Gurekin ditugu gaur hemen Xabier Roleaga, Mikel Azkune, Martxelo Otamendi. Martxelok aurrerago hartuko du hitza, aste osorako landu ditugun proposamenak aurkezteko, ekimen hau berriarekin batera antolatuko baitugu. Martxoan, beste ekitaldi batzuen artean, eta Euskaltzaindiarekin elkarlanean, euskararen batasunerako bidea gogoratuko dugu. Eta bide horretan lagundu zuten 15 lagun goraipatuko ditugu, lurralde guztietakoak. Horretarako, martxoaren 24an, gizakatea egingo dugu Renteriako Zumarditik Donostiara, Euskal Herriko ikastola guztiek elkarrekin. Horixe izango da zuzen ere, aurtengo ikastolak herriari ekimenak hartuko duen forma. Bidelagun izango ditugu Euskalgintzako eragileak ere, gaur hemen kontseiluko arduradunek ordezkatuak, idurre tartean. Ekimen hoien inguruko xetasunak, Nekane Artola, Gipuzkoako ikastolen ordezkari, eta Kilometroa Kultur Elkarteko lehendakariak emango dizkigu. Maiatzaren 6an, herriko kultur eragileen txanda izango da. 12 orduz, plaza bat eskainiko zaie herriko artistei. Musikan eta beste arte plastiko edo dramatikoetan ari direnei, beren lana erakusteko. Maiatzean bertan, hilaren 19an Hendaian eta hilaren 20an Errenterian, musikasteren barruan, adaska berriak ikuskizuna eskainiko da. Landarbaso abesbatzak eta euskal kulturrerakundeak batera ondu duten ikuskizuna da. Eta Orereta ikastolako ikasleek ez ezik, Hendaiako eta Ziburuko ikastoletako ikasleek ere hartuko dute parte. Iparraldeko eta hegoaldeko 6 doinuren moldaketa berriak eskaintzeko. Ekimen honetan, bidelagun izango ditugu Eusko Ikaskuntza, musikaste, Errenteriako musikastea, Landarbaso abesbatza, eta Orereta, Hendaia eta Ziburu ikastoletako ikasleak. Eta gaur gurekin ditugu musikasteko Peio Lehiena, Landarbasoko Iñaki Tolaretxipi eta Maialen Dorronsoro, Seaskako Gorostiaga eta Hendaiako ikastolako Andoni Fernandez. Eta uztailean, Urmugak proposamenaren barruan, kontzertu bat eskiniko da gure inguruko mendieremuan, kultura beste espazio batzuetara ere eramateko aleginean. Eskerrik asko, Mikel Zeberio eta Felipe Uriarte antolatzaileak gaur gurekin egoteagatik eta proposamen honetan parte hartzeko aukera emateagatik. Lehen proposamen horiek aurkeztuta, orain hitza Martxelo Otamendiri eta Nekane Artolari emango diet, egutegiko lehen bi hitzorduak azalditzaten. Egun on denoi, lehenengo eta behin eskerrik asko egunkariako lantalde osoaren izenean, eta bereziki egunkari auzian atxilotu, torturatu, kartzeleratu, baitutako eta absolbitutako sumario kideen izenean, Orereta ikastolari eta Kilometroak antolaketari, nahi izan duzuelako karakterizatu egunkariaren itxieraren 20. urteurrenean Kilometroaken kultur ekitaldien egitarau guztia abiatzea egunkariekin gertatu zena gauratuz. Beraz oso eskortuta gaude. Aurreneko aste hori, esan dudan bezala, karakterizatutango da egunkariaren itxirarekin. Astelenean Imanol Muruak idatzi duen liburu bat aurkeztuko dugu. Liburu hori egunero egunkariari buruzkoa da. Egunero egunkaria izan zen munduan nahita bizitza laburra eukitzeko jaio zen egunkari bat. Egunkariak ez dira jaiotzen bizitza laburra eukitzeko, gurea jaio zen ahalik eta bizitza laburrena izateko. Egunkaria itxi eta gure lankideen kemenez eta indarrez eta sasoiez etxera joan berren egarritea bere lan egin zuten eta egunkari bat sortu zuten. Horrek sortu zitzaken beldur eta kezka eta ondorio eta zigor guztiekin. Ekainean sortu zen, hilaren 20an, 21 eta otsailean
eta ekainaren 19 bitarten iraun zuen, hor berria jaio zelako. Bueno, liburu hori egunero egunkari zubi horren gaineko liburu hori da, Imanol Murak idatzi duna, Aleka bildumaren barruan argitaratuko dena, hori aurkeztuko da jendaurrean, astelenean Errenterian. Aste artean, karakterizazio horren barruan, Orereta ikastolako ikasleek 8 orrialdeko egunkari bat osatu dute egunkariaren itxieran zentratuta, eta hainbat elkartzetain dizkigute egunkariako langile izan gilenoi, hori banatuko dira milaka ale eta ale horiekin batera berriako 100 hortako ale bat ere banatuko dira, milaka etxeetan banatuko dira biak ikaslek, Orereta ikastolako ikaslek indakoa eta 100 hortan guk indakoa. Asteazkenean, egunkarien itxiraren gainean, Josu Martinezek eta zuen dokumental bat, paperezko hegoak, oso dokumentatua da, informazio askorekin, elkarrizketa interesgarri askorekin. Lehenautik estrenatuta dago, baina Errenterian proiektatuko da asteazkenean. Ostegunean, Errenteriako 3 tabernatan edo 3 kafetegietan kultur ekitaldiak egongo dira bapatean eta batera, beraz oso kale hartuko du kulturak eta orduan oso animatutuko da Errenteriako kaleak egun horretan. Eta ostiralean, Euskal Herri osoan sekulako arrakasta izaten ari den Jon Maiaren kantu bat gara espektakuloa emango du. Horren dela gutxi kursalen 1900 lagun sartu zituen. Eta esan digunez, nahiko luke berak ere kontutan hartuta egunkarien itxiraren 20. urteruneko aste horretan karakterizazio moduko bat ematea baita ere ekitaldiari egunkarien itxirarekin. Bueno, Jon Maia sorpresa kutxa bada, eta orduan ikusiko dugu 24 bitarten zer tajutzen duen. Beraz, hori da antolatuta dauna, eskerrik asko beste behin ikastolari egunkariarekin gogoratzeatik, eta ondo dihoazela, ospakizunak. Egunon. Bueno, Kilometroa Kultura Elkartearen izenean, lehenik eta behin, eta ikastolen elkartearen izenean, lehenik eta behin ikastola Oreretari eskerrak eman, eta bere komunitateari 2023ko kilometroak antolatzeko hartu duten ardurarengatik. Eskerrak eman ere Errenteria Oreretako udalari, baien prestutasunarengatik eta bidelagun zaituztegulako ekimen honen antolaketan. Eta eskerrak eman ere gaur hona hurbildu zareten eragile guztietako ordezkariei. Zuek ezinbestekoa baizeate kilometroak aurrera ateratzeko urtez urte. Kilometroak antolatzea ikastolen izaera ardazten duten ezaugarrien sakontzea ariketa bat egitea da. Jai parte hartzailea, herriko eragileekin batera antolatutakoa, euskara eta euskal kultura erdigunean kokatzen dituena, auzolan erraldoia, eta Gipuzkoako zein Euskal Herriko gainontzeko ikastolekin batera egina. Eta beste ezaugarri bat aipatuko nuke, konpromisoa, bai? Ikasleek, familiek eta langileek beraien lanordutan eta lanorduz kanpo, jai honen antolaketari eskaintzen dioten denbora dagoelako guzti honen atzetik. Eta hori bintzat gore aipatu nahiko nuke Gipuzkoako ikastolen izenean. Hau da guztia ikastolak garenaren isla. Eta ezaugarri hau denak kontuan edo oinarri hartuta antolatu dugu Euskaltzaindiarekin batera batasunaren bidean gizakatea. Euskara batuari eta bere sorreran eta ondorengo urteetan irreferente izan direnei aitortza eta gorazarrea egingo dien ekimena. Euskara batuak herri honi egin dion ekarpena neurtzea ez da batere erresa. Izan ere garenaren zati handi bat zor diogu eta garenaren zati bat zor diegu euskara batua sortzeko lanean aritu ziren haiei. Hezkuntza sistema baterako, euskal komunikazio esparru baterako, hitz batean herri kohesiorako tresna ezinbestekoa dugula esango genuke. Euskara batuak ez baitu euskara bakarrik batzen edo elkartzen, euskaldun guztiak batzen gaitu, badelako guztiona eta baita gutako bakoitzarena ere.
Eta zalantzik gabe, ikastolen mugimendua bera ere ez litzake gauza bera izango euskara batuerik gabe. Eta alderantziz, euskara batua ez litzake gauza bera izango euskara ikastolen mugimendurik gabe, edo ez uste baitugu hezkuntza izan dala, ez, ardatzetako bat euskara batuaren zabalkunderako. Eta hor, gure partetik behintzat, ikasmaterialgintzaren sorkuntzan, metodologian, eguneroko lanean, ez, Euskal Herri osoa kontuan hartzen duen hezkuntza proiektu baterako ezinbesteko pieza izan da euskara batua. Esan bezala, guzti honengatik gorazarre egitea erabaki dugu, euskara batuaren sorreran erabakigarri izandako hainbat erreferentei, euskararen historian eta gure herriaren historian mugarri izan direlako. Horrela, Batasunaren bidea ekimen kolektibo zabala egingo dugu, martxoaren 24ean, Errenteria eta Donostia lotuko dituen 8.000 pertsonako gizakate erraldoi baten bidez. Ekimen hau, Oreta ikastolatik sortutako ideia den honetan, Euskal Herriko ikastolen aldeko 5 jaialdiek hartuko dute parte antolakuntzan, bai, ekimen honetan. Ikastolak herriari ideiaren baitan. Eta, hemendik berriro ere eskerrak eman nahi dizkiogu bai Euskaltzaindiari, bai, elkarlanean ari garelako ekimen hau antolatzen, eta baita ere kontseiluari eta EEK-ari ere beraien inplikazioarengatik. Mila esker, etorritako guztiei eta hurren arte. Esan bezala, Euskal Herri osoko dimentsioa duten ekimen horiekin batera, herriko eragileekin ere landu nahi ditugu beste proposamen batzuk. Eta horregatik ditugu gaur gure artean, AEK-ko Jokin Pedreño eta Maialen Otegi, Badalabeko Goiatzo Jartzabal, edo Turin Elkarteko Mikel Azkuna eta Urdaburuko Marian Salazar. Mila esker guztiei ere gaur gurekin egoteagatik. Eta ezin aipatu gabe utzi, naiz eta nekanek dagoeneko esan duen, Errenteriako udalaren babesa eta laguntza. Kilometroak antolatzeko lekukoa hartu genuenetik, ondoan izan zaituztegu eta biziki eskertzen dugu alegin hori. Eskerrik asko beraz, Aizpea eta Maite gaur gurekin egoteagatik. Eragileen lagin honek erakusten du nola lan egin nahi dugun kilometroen eredu berrian, elkarlanean. Argi baitago, bakarrik baino hobe egiten dela aurrera elkarrekin. Bakoitzak duena emanez, bakoitzak bere aletxoa jarriz egingo dugu aurrera. Pentsamolde horrekin bat eta euskaldunok hain apustu zaleak izanik, erronka bat ere jarri dugu. Baietz, euroko txamponekin kilometro bat osatu. Urtean zehar joango gara txampon horiek jasotzen, eta kilometroak egunean bertan kusiko dugu, Guinness errekorra lortzeko gai garen, bakoitzak euroko txampon bat euskararen herrioa osatzeko emanda. Eskerrik asko guztiei gaur hemen egoteagatik. Urtea, oparoa izan dadila eta aurkeztu ditugun ekimen hauen eta etorriko direnen bidez, euskara indartzen eta herria ehuntzen lagundu dezagula. Mila esker.